Beste behin ere, Euskal Herriko ikastetxe eta kaleak astindu ditugu. Berriz ere, nahikoa dela esateko, nazkaduta gaudela argi usteko. Bilbo, Donosti, Bergara, Amurrio, Gasteiz eta Iruñan bildu garen milaka ikasleok krisi egoera hau betiko kordainduko ez dugula esatera etorri gara eta hezkuntza sistema errotik aldatu ezean sistemaren erroko aldaketa baten eskutik ez dugula amore emango. Covidak mundu globalizatu hau zuzenean kolasatu baino lehen, esaten genuen jada blokeo gora baten ari ginela gerturatzen. Neoliberalismo basatiak ezinbestekoak dituelako kolaso gorak forman beziberritu alizateko. Hezkuntzak ere goia jo duela esaten daramatzagu urteak eta urteak. Industrializazio garaiko formatu berdina duen hezkuntza eredu batekin jarraitzen dugulako. Guztiz zaharkitua. Eta ikasleon garapen integrala erdigunean jarri beharrean, kapitalismoaren makinaria olioztatzea beste helbururik ez duena. Hezkuntza negoziazioa da egun, gutxi batzuk gehiengo oso bat haien balore eta praktiken baitan ezteko negozioa. Eta horretan berresteko etorri zen pasaren urtean Lomloe legea Espainiar estatutik, dena lotuta eta ondo lotuta izateko. Legeak lege egunez egun ere ikasleak eskuetatik lotuta gaituzte ikastetxeen barruan. Itotzen gaituen ebaluazio sistema batekin, gure jatorriagatik ikastetxeka segregatzen gaituztelarik. Ikasketa prozesua aurrera eramateko materialetan inbertitu behar dugun dirua guztiagatik. Ikasleon gaineko etengabeko kontrol eta kriminalizazioa, euskaraz ikasi eta bizitzeko ezintasunagatik. Honek guztiak nola ez gure osasun mentalaren kaltetzea dakar, presio eta beldurraren doktrinak muturreko egoera batera eraman gaituelarik. Iraganean errotuta mantendu nahi gaituzte. Gure herriarekiko indarkeria sistematikoa bariatu izan duten indar polizialak, herri honetan gertatu izan denaren inguruko etika lezioak emanez ikastetxeetan eta gure hizkuntzaz ikastea zilegi ez dela arautzen duen zonifikazioaren legearen bidez. Txibite, Bildarratz, Jimeno, Pilar Alegria, Marlaska, Blanker. Euskal Herrian bizi gara eta hemen guk erabakiko dugu zein den gure nortasuna eta gure historia. Sistemak eta egitura instituzionalak dituen mugak kontuan hartuta ikasturte honetan aukera berri bat ireki izan da Hego Euskal Herrian gure herrian dugun eredua irautzeko. Arriskatu eta posizionatzeko aukera bat, etorkizuneko gure hezkuntza eredua marraztu eta irudikatzeko aukera. Nafarroa momentuz inolako bilbiderik izango ez duena eta eaen bidonetik doana. Hala ere ikusi beharko dugu adostutako akordioek zeitzulpen duten datorren urterako prest egoeta arrikusten den legean. Eta horretarako ezinbestekoa izango da mobilizazio sozialen eragin eta ikasle guraldetik, kaleetan eta ikastetxeetan eragiten jarraitzea. Beraz, hemendik aurrera ere ez gara makurtuko. Orain, inoiz baino gehiago ikastetxez ikastetxe eta herriz herri antolatzen eta borrokatzen jarraituko dugu. Euskal Eskola herritar eta burujabea lortu arte, galtzeko bakarrak atea direlako. Gora ikasleon borroka! Gora ikama! Gora! Gora! ¡Ikasle on borroka! ¡Gora, gora, gora! ¡Ikasle on borroka!